Gernikako jaialai pilotalekutik, besarka da ona pilotazaleok zer mauzarete. Neguko lehiak eta oso aurrera joana da, lehengoan finalerdi zoragarria jokatu zuten hemen, eta gaur bigarrenarekin gatoz. Gaurko honetan alde batetik Erkiaga eta Ibarluzea izango ditugu, bestetik berriz Olaran eta Del Rio, eta final irekia ematen du. Ea zer dioskun gure adituak, Anjon Alberdi, Gabon! Gabon, Javier. Zer tankera ematen diozu, nola ikusten duzu, bigarren finalerdi hau? Bueno, nik baukaz neure dudak, ez? Joko estilo aldetik pentsetot final interesgarri ikusi gehinkela, Aritz Erkiaga da hor izar nagusi, ez? Baina, bueno, aurka Del Rio dauke, atzelari bat eskumiaz asko jokatzik ustete dakona, alde batetik ona izenleik Aritzentzat goitzi bera jokatzen botzera, bera jokuen sartuko alako, baina, bueno, albotik jokatzen badau eta Aritz paseti lortzen badau, igual lan zaietan ipinian dago Ibarluzea eta hortik juleik igual gorko partidue. Non sinatu behar da lehengoan bezain partidu ona ikus dezagun? Bueno, ez dakit nik nun sinatu bidan, ez hori. Bikaina izan zen, Bai, azkenien mozinoiek hori mototzu, ez? Nik besto teknikok igual partidu biek ikusi guzela, baina azkenien 3 set, finalerdi bat, 5 eta 4 hirugarren zeta, emozio horrek gogo hori mototzu eta postasun hori dututzu itxera. Ane Murua Mendieraz, Gabon! Gabon, Mikote, Gabon ikustentzuleok. Zer? Gaur ere sarrera guztiak salduta ditugura. Noiztik daude agortuta. 6 minutuan saldu ziren. 6 minutuan agortu ziren dena. Guztiak. Eta gaur izugarrizko giroa daukagu hemen, izan ere Gasteiztik etorri da jendea, Frantziatik etorri da Olaran animatzera jendea, Euskal Herriko bazter guztietatik. Ez dago favorito argirik, esan duzuen bezala, agian materialak zer esana izan dezake, material lasaixiago baten apustua egingo dutelako Erkiagak eta Ibarluzeak eta bizixiagoren aldekoa Olaranek eta Del Riok berriz, baina ikusteko dago. Nik sinatuko nuke, pasaden asteko partidaren emozioa gaur berriro ere bizitzea. Ala bedi, txapelketa aspalditxo abiatu zuten, baina bigarren finaler dira heldu garaia da. Otsailak 5 ditu gaur, Santageda eguna. Ea noren koplak diren oberenak, zuzen bezpera eta kantu eguna baina. Hemen txedugu izar nagusia, Aritz Erkiaga, serio mutila, gaur. Jendartetik pasatzen ari dira, bukaeran ez ezik, aurretik ere, Armailen erditik pasatuko dira lau pilotariak. Lehen bizikoa, Aritz bera. Atzelaria gaztea du. Jon Ibarluzea, markina semeindik dator. Ilusioz gainezka, aukera aparta eman diote. Eta lehen biziko partaidetzan finalean sartzeko aukera dute. Ez du animo faltarik Alajaina. Jan Olaran duzu hemen. Gotiko gozoa eta begitsua. Hauetik etorri da. Lesioa larri batetik. Itzuli berritan. Final handian sartzeko irrikaz. Atzelaria Gasteiztarra du. Gotiko bizkorra.
Julen Del Rio. Erditik badoa kantxara. Lau pilotariak kantxaren erdian dira beraz, berehala hasiko dira borrokan. Lehen sailkatzi izan gure helburuel, ondo lortut ez da. Pozik alde batetik, lortu guleko taldeko leheneko postu hori. Txapelketa pizkate arraro izan da guretzat, baina bueno, helburua bete dugut. No hemos dejado opciones a Iriki Bailo. Jakin dugu irabazen bidala partidu, gero teorikoki finalerdi erosoago bat eukitzeko. Lortu bidogune da alkarreaz ondo jokatzi. Hemen bakotxak berera jokatzen badago ez du bezer lortuko. Bastante guztitsua, zenagon gustora kantxan, ez peloti altzau, ez eskerrorman bota, gero momento batzutan sartu deskolokaute, orduan ez dakit. Bai, jonek eta nik gehiagoen zaiau, jakin bera zelan eroso da, nizelan ze eskatuko zoten berari, ondik epentzu dute asko dukule hobetzeko finalerdietarak. Hemos llegado con muchas ganas de acabar el primer set y al final hemos jugado bien, serio. Ikusi dute utzunean zegoela Erik eta Bailoren artean, pelotazko eskumaz Bailoren hanketara bota ditut eta ondo junda. Julen ha jugado un montón, hemos pasado Erik bien, hemos llegado a poner la pelota en los huecos y si jugamos juntos así, ya pues sabemos que podemos hacer buenas cosas. Ez genuen nahi Iñakin da kontra jokatu, así que horreaz pozik. Aurrean dugu Aritz, munduko pelotari onena. Gure helburua hori, pelota berarik kentzea. Eta Jan eta Biok gustora jolastea, Biok batera jolastea eta pelota kentzea. Ez dugu finalean pentsatu behar, honetan pentsatu eta honetarako ensaiatu. Gurek pelota bizitxegaz jokatzen den bikote bat diz, harin ibilibiko gara, ezingo gara pausua berandu ibiliz, bestela jokoz kanpo izten gaitxu. Naiz eta olaran denpora asko lesionote, maila altun bueltau da, eta Del Rio oso peligrosu da. Pelota bizitxegaz, eskumiaz, dano aki guztako mina itzen da ben, orduan oso partido gogorra izango da. Semifinaletan partido batera, dana monbikoa eta gauzak ondo egin. Estatistikak ikusiko ditugu, orain arte jokatutako partidetan, partidako 18 tanto egin ditu Erkiagak, 9 terdi Olaranek, galduak 4 bizkaitarrak, 6 terdi frantziarrak. Pilotakadak, batez beste 111, batak 97 besteak. Atzelarien datuak, Ibarluzeak partidako 3 tanto egin ditu, Del Rio 9. Galdutakoak, 7,7 Ibarluzeak, 6 Del Rio. 97 pilotaka da. Bizkaitarrak 97 eskas, batez beste arabarrak. Eta ordoaz. Bigarrenez, baina oraingoan. Partidari egiteko gertu, 4 pilotariak epaileak lagun. Aurreko kuadroetan, Erkiagaren eta Olararen arteko borroka izango dugu. Atzean Ibarluzea eta Del Rio, nor baino nor gehiago. Eta, ez dute ez zertan antzik. Ez aurrelariek eta ez atzelariek, Antxon. Ez guztiz molde diferenteko pelotari zedi laurepe, aurrien Aritz artista bat, errematatzaile bat, oso ikusgarrixe zentzu hortan, eta Olaran tanto gitxia itzen daben aurrelari bat, estadistiketan ikusi dugu,
baina defensa ikeragarri daukena, kriston hanka daukez, gaur aritzi gehitxuak ostaukoako lapentzeto tantu gehitxie oinarte ikusigune baino. Eta gero atzien, behin da berriz izaten gabizena, ez? Del Riok eskuma oso indartzu dauke, gaur zeitzeko gaidan, eta beran aurrien Ibarruzea, errebesez geixa jokatzik usteteakon bat, aztelari tranquila hau esan daigun, ez? Perfil bajuagoko bat, baina lana badaukena, eta teorizan bintzet atzelari seguru bat. Izan ditu, gora berak, Markina Semengo atzelariak, konfiantza galdutare ikusi du, zenbait boladatan. Bai, azkenien ez da erretza, ez? Beran lehenengo Wintersa da, beran lehenengo agerpena da esan daigun maila honetan, eta ja aritzerkeakin jokatzen momentuen foku epizkat zuregan dago, ez? Txapelketa irabazteko bikote favoritutako batza, eta bakizu bikote horretako hanka makurre zuzari, ez? Orduan, zeure burua izartu aldotzezun presinioiek, seguru ez dotzela lagundu. Aukera zoragarria, baina espektatibak oso altuak, eta horiei erantzutea ez erraza. Venga, puntos. Venga, vamos ahí. Bikote handi bat, finalean jada, lenguan ozta irabazita. Baina, lanak eginda, Goiko Etxea. Venga, Ian, vamos. Eta Lekerika. Bigarren bikotea behar dugu. Sakea. Olaranen esku. Armaiak lepo beterik gaur ere. Hasi da partida. Lehenbiziko Sakea kaskarra atera du. Olaranek eskura eman dio. Erkiagari eta honek ia bat ere arriskurik hartu gabe, goxo, jak sarera. Bai, eta ja lehenengo abizue Olarani, ez? Ez talako kilduko, berak hori daukela helburu, berak tantu keitxatorri dela, partidu irabazti nahi badu badaki tanto sorta handi bat imidabela, eta lehenengotik sake restora sartu, eta biparet horrekin tanto amaitzen. Taktikoki ere izango da hemen leia. Del Riok eskuin horrekin pasatzeko erraztasun handiagoak izan ditzan, eta gero aurre samarrean hartzen duenean erasora pasatzeko ere pilota bizia behar du. Eta arroxa kolorez diarduen bikoteak berriz, bidea kolore bereko izan dadin, beste gisa bateko pilota bilatuko dute. Lehen biziko piloteoa. Ez du arrotu Del Riok. Libre Julen, txartu. Ondo. Bixok. Boi. Aire. Tuia. Txo. Falla zuen, baina ongi sartu dut Del Riok. Venga, rebote. Torri. Erreboterako utzi behar, eta txapapera. Urruti zen. Eta txapa azkira alde egin dio. Ispaster tarrari. Ana. Bai, eta pelota hau nahiko baju da, Xavier. Ikusi dugu pelote hauen Del Rio berak eskumina sartu den pelota sortzeko adurre da jauziakola, aritze. Hori nahi da, bera jokuen sartzeko, baina gero berape sortzu bat imiko dago atzera heldu, eta errebotera heltzen bajako, zoin heldu jako zen modu, berari beko estabengoako gero hortik defenditzia. Pilota motel horrekin, pilotakada bakoitzak eskatzen du ahalegin handia. Ibar luzea! Ongi gaztea. Eta ezker horman sartu. Bi eta bat. Bai, eta zira honetan, Ibarruzeak 3-4 errebeskada botatxuia, eta ez da inbida bena baino gehiago itxajun. 3 frontizien arrapau, eta esker horreman sartzen bada, perfecto, oinguen sartu da moduen. Juleni bintzet errebesez jokatu erain, ezkenien eurek eroso jokatuko dabe, eta gainera baztertu eta ezin bada Juleni sartu, hobeto. Pasa. Lehenengoa. Gehienez,
bost pasa egin ditzakete. Zaila, oso zaila, leku txarrera joan zaio Ibarluzeari. Vamos a por este, venga. Mucho ya, mucho. Konpagoran Venga. ezin eta bueltan Venga, ere ez. Bina! Bai, hor, olaran sakera sartu da, baina, bueno, ikusi dugu ez da oso errematatzaile, berak normalien hori eitzen dago, eta hor, Gernikeko frontoietan gatxadatzela izantzat, ez? Aurrelarizek txulara bota aldotu, edo oin botatzen modun pizkat mozlaga eta botela izter sartu erain, eta pelota txarra ipini. Atento, Jan. Aire. Venga. Uy. Ibarluzeak eutxi. 2. Cuidado, si no. Ondo, Julen. Búscale. Voy. Eskatu eta errebesez atzeratu Gasteiztarrak. Eta ezker orman venga. sartu du. Gaizko asko, 3 eta 2. Eta Xavier seguramente hemen gradan doko zen danak eta telen be ikusten da bizena garritute ongo di Julenen eskumia, eta ondinok pelota kada bat edo bi botaitxu bakarrik eskumia. Baina ni pestot oso inteligente da bilela, ni etxetik pentsetan entorrena, partido zu eskumaz ezin dau jokatu. Aritzi ezitze jokueken du eskumaz partido zue, pelotak Venga, los dos. hotz dauz ondinok, RBS nahitxe larregi ez duzetu, bintzet. No. Ondo berotu eta pelotek berotu arte, Venga. RBS jokatzen da eta momentuz bintzet nire ustez nahiko inteligente. Errebesez palankaz egiten dalan, gorputzaren... Claro, bezuek gitxia sufritzen dago azkenien, ez? Los dos. Esfortue Voy. ezberdine da, ez da bezoko esfortue da, gorputz osoko esfortue gisa. Sartu, Eta si no. nekie gitxia akumuleten da. Ormabikoa eta tanto! Zazpiterdi ingurutik eskumaz Ormabiko dotorea jo du. Xavier, Bai, Ane. hemen gurekin sekulako boskotea daukat, Aiur, Galder, Ibon, Peio eta Inaut, Gabon boskote. Gabon, Zer moduz? ondo, Nor animatzera etorri zarete? Julen del Rio, Eta zergatik? gure entrenatzailea delako. Eta zemuzko entrenatzailea da? Pues oso ona. Bai? Bai. Asko laguntzen dizue? Bai, asko. Eta gaur bera animatzeaz gain, partida gozatzera etorri zarete Gasteiztik, ez da? Onaino, zenbat denbora kotxean. Ba, ordu bat eta laurden edo horrela. Eta merezi izango du? Bai. Mutilak, nola animatzen duzue Julen? Pues animoekin, horrela, pues tipi-tapa eta horrela oiukatzen eta dena. Ba, jarraitu animatzen, ea guk entzuteko. ¡Onga del Rio! ¡Opa! ¡Venga! Tira adelante. Erra boskotea. Ez dute entrenatzailearen kexarik hauek. Beno ba, aurretik dira. 4 eta 3 aurretik. Olaran eta Del Rio. Panna, Piña, Iruna. Inork ezin du bitantoren alderik lortu. Aire, Jan. Cho. Erki Olaran. Eutxi Ibarluzeak. Aire. Enorme. Ongi. Jan. Voy. Si no. Dale. Aire. Aire. Errebote ona. Aritz sartu da. Eta atzeratu. Voy. Dime. Bikain. Jon. Errebotea ez zuen urruti baina. Ongi. Del Rio. Atzera Aritzek. Dentro. Si no. Barrura errebote ona Olaranek. Ibarluzea. Libre, sartu! Aire. Venga, Aritz. Moztu. Eta bikain moztu gainera. Luze. Eta ezker ormari erabat itxatxita jarri du pilota. Launa! Bai, gainera hor Aritzek txapa gainek hori indarri bari botatzen dau eta askotan
eskerorman hiltzen da nien oso gatxe izaten da jakitxe zelan urtengo da, ez? Inderri indoien nien badakizu zuzen urtengo dala ondo erretzago da igerti, ez? Baina hor inderri pari doien nien, holan eskerorman sartzen da nien oso gatxa di horre defenditzeko, eta ikusi ez, holaran oso defendatzaile hona eta ezin izen da guri sartu. Beno, taktika argia dute Erkiagak eta Ibarluzeak. Hemen Erkiaga da noski taktikak eta gainerakoak ezartzen dituena eta pilota aldatu egin nahi du. Bai, ez dakit, igual lehenengo atada benaz ez da oso gustora egon, ze lau tanto jokatu itxo bakarri pelota horrekin, eta pintzet bizitu dalako ez da aldatu. Igual beste bat egokixagoa dauela pentsauko ban, eta horrega itxo aldatu dau. Nueva. Venga, Jan. Vamos, Ongi kendua. Ahí, no, voy. Dos, voy. Kumpagoran eskatu eta sartu. Voy. Los dos, voy. Sartu. Ibarluzea. Atento, Jan. Aire. Venga, campeón. Ikainolaran. Voy. Aire libre. Aire. Libre, Julen, libre. Venga, aguanta, venga. Ahí va. Erki Ibarluzea. Ezker Orman sartu. Pumpagoran ongi Julen. Eskuma astindu eta lortu du helburua. Goitik beherako pilotaka da aurrean jagia eginaraztera. Eta Erkiagak ezin saskian errenditu. 5-4. Bai, da nik ez dut, Aristek eta peloti aldatu da bela, lengüe motele egitxe zalako igual. Esan dutena, ez, berak be esfortzu gehitza imiban, errematerako be gatxa hau da. Ez da kolpeko mutila. Karo, eta errematerako be pelota gero eta hotza hau eta gero eta motel hauek, zuk esfortzu gehitza emitzezu, gehitza markau bizu, eta aurrien nolara neukitxe ba, peloti berak be laguntzie biko da baritzak. Luzegi. Lehen bizikoa du. Bien, Jan, bien. Venga. Ongi kendua. Oso ongi. Chino. Venga, Jan. Voy. Ibarluzea. Sartu. Sopa, Bali. Voy. No, sale Jan. Errebotera gutzi behar. Barrura Olaranek. Cuidado. Aire. Libre, Pati. Moztu. Zeinen ongi Erkiaga defentsan. Eta gora joan zaio Juleni. Eskuinez eragin nahi izan die aurkariei sobera loratutako eskuinka da. Bosna eta inork ezin du bitantoren alderik lortu. Ez, hor dabiz, toma idaka, baina, ostra, pelotaka dau Julenenak gora jugako gitxe baina gatza erun dau pelotaka da horrek, ni pentsetu dut, Kisek gainetik pasau eta igule txitsaka bidien jongo zala. Luzegi, bigarrena du. Venga, sigue. Venga. Venga, Jan. Amarreta laurdenean jagia. Ongi gurutzatua eta kendua. Libre. Erkiagak sartu pilota zaila. Olaran. Ondo, Aritz. Eta zaleak nola bizitzen ari diren partida. Bai, eurepe partiduen oso sartu.
Venga, a llevar. Ongi Olaran. Erkiagaren aukera atzera. Eta bikain Ispastertarra txitxakean lortu du. Beraien 6. kintzea, 6-5 Arroxak aurretik. Begira. Bai, ni pestotor Julenek Olaran ikaso inbitzela eta euneko airera jun. Badakizu txitxaka bada peloti eruti oso gatsa dela eta beste 2 pausokin salto inden ipestot sartzeko gai izango zala. Eta hor askotan atzelarisek hile edo bizi jumi daue, airean bileta ez txitxaka hitzain. Aire. Venga. Erkiaga. Libre, Jurek, libre. Oso ondo. Erkiaga luzea. Aire. Olaran. Bai. Ongi, Aritz, moztu, eta tantoña. Benetan erra izan da. Pilota zaila sartu du, baina sartuta gero zabalean harrapatuta zeukan Olaran eta zeinen ongi baliatu duen egoera. Beno, balenda biziko aldiz, 2 tantoren aldea, Banabina, 3, 4 eta 5 joan dira. Baina gero begira zer egin duen Aritzek. Lehen da bizi Olaranek antzeko egoera izan du. Baina ez du errematera jo. Erkiak bai eta bikain egin gainera. Atzera Janek. Bai. Tento. Arrotu eta pilotaka da bikaina eta tanto. Ederra benetan. Markines hemengo pilotariaren errebeskada. Bai, eta gaur ez galtziaz aparte gainera, lehenbe komentagot ez, errebesez oso ondo. Berak esan dau aurkezpenien aurreko partiduen altzeti eta kosteteakola, ezala errebesaz guztora ibilik, gaur momentuz oso ondo, alturia aprobetxetan, eta oin txula hori sartute, morala bintzet igoteko moduen. Bai noski, 8 eta 5, lehen biziko etenaldian, 3 tantoren aldea, eta etenaldiaren aurretik horrelako txula lortzea, oso pozgarria eta mesedegarria izan daiteke, bai. Bai, eta gainera... Entzun dezagun zer dioten. Bien. Y después pasamos, está bien. Con su reversia esto lo hace bien. Vale, mía, de la derecha, de derecha a derecha. Casi al ancho sin querer. Casi tanto. Vale, se bien, Julen. Fuera de la escapadita, 6 cuartos, que nos dijo este. Bueno, eskumaz gehiago jokatu behar duela esan dio. Bai, hombre, pelotak bizitzen doiez. Baina ni pestot lehen ezautena ez. Julenek hori ondo neurtu biko da bela. Partidu osue eskumaz aritzi jokuek entzie, ez dut esango inzinezko edani, baina oso gatsa ez. Partidu oso albotik jokatu bizu, esfortzu handixein bida, hemen. Ahora, venga. Fronto handixe ikusten da, baina frontiz atzetik ez da horren altue ikusten. Eta Aritz behatzi hamar kuadrure bajatzen dabil, eta ikusi dugu ez. Aritz jokuen sartzen da nien, zerrikitu txikizena aprobetxeten daue tantu amaitzeko, eta hori saiestu bidabe urdinek ala nola. 101 pilotaka da orain arte, 17 minutu oraintxe partidak. Eta Erkiagak galdurik ez du, 5 egindako baditu. Bi paretaz bat, partidako lehen bizikoa. Txitxak bat, moztutako 2, eta errestuan egindako beste tanto bat ere bai. Olaranek eginak iruditu, moztuta bat, errestuan tanto bat eta atzean bestea. Galdutakorik ez. Ibar luzeak ere ez du galdurik. Eta azkenengo hori berak egina izan da. Del Riok egindakoak 2, galdutakoak beste 2. Lehengo astelehenean lortu zuten Goikoetxeak eta Lekerikak finalerako txartela.
Erkiaga sakea ateratzera. Busca, voy. Cuidado. Aire. Saietxetik. Libre! Mehatxari bikain Erkiaga. Zoragarria izan da benetan. Bai, eta hoxe da, ez, lehen komentetan ibili nazena. 10 kuadrotik bota dau jokaldi hori, eta olaranek ezin dugu izan, pipar eta bota aldotu, txokure bota aldotu, lekudan eta bota aldau, eta hori da saiestu nahi da bena bikote urdinek, eta ingatxa dana. Luze, baina zazpiko arrastora heldu gabe. Erki Ibarluzea lan oso ona egiten ari da, Bai, oso seguru batez, bez? Pixka bat hor faietan egon da atzeneko partituan, ez? Galduteko desente eukitzu, eta gaur momentuz ez dauke galdutekoik, errebesez ondo altzetan, eta segurtasun hori erakusten. Lento! Aire! Saski muturra zukitu besterik, ez? 10 aurretik dira. Erkiaga eta Ibarluzea hanen orduzu ondoan. Urrengo protagonistak ondo baino beto ezagutzen dituzu. Erik Jaka, Gabon. Bai, berdin. Jo Mario Zurrena, Gabon zuri ere. Apa, Gabon. Mutila, garrantzitsua izaten da, kantxa barruan bikote moduan ondo ulertzea, eta baita kanpo ere, eta hauxe horren adierazle, ez da? Bai, azkenen, aurreko... Demo pixka gamakio elkarrekin jogatzen, txapelketa hau bakarrik ez, aurretik erlazio oso ona daukegu, eta alde batetik otein handi baten honengatik da ez, kantxaz kanpo ondo arreglatzea galako, eta elkarrekin gauzek itea da konpartitzea gustatzen zailulako. Lehenbiziko aldia alduzu hemen Gernikan? Bai, desentetan ikusi dugu ni behintzat telebistati, baina zuzenen lehenbiziko aldia, eta harrigarria da pilotaren abiadura. Erik, zuretzat ere lehenbiziko aldi alda? Bai, lehenengo aldiz hemen nahola, eta egi esan, iruditzait gure modalidadeko ez dela zuzenen asko irabazteula, ez? Telebistatik abiadura eta jokoa apreziatzea, baina iruditzait batez kalidadea, pelotarin kalidadea zuzenen gehiago antzematea da. Behin ere probatu alduzue, zesta jarri eta pilotaka batzuk botatzera? Ez, inoiz ez, eta nik uste nahiko gaizki modatuko nintzela ni behintzat. Nik behin probatu nun eta ez komentatzeko hau, Segi partidaz gozatzen, eskerrik asko bikote. Eskerrik asko. Eta Antxonek badaki zer nora joango zitzaion. Bertan egon nintzen nire, bai. Erik Jaka nire ikasle izan Espainiako Federazioko Euskal Pilotako irakasle kurtsuen, nik zesta punta emotote ikastare hortan, da, aurreko urtetan irujo eta beste batzuk egon die, eta Erik bera eukin eban urte baten, eta, beti itxun dugu, klase praktiko bat, eta saiakera gehi bezen, da, gatsa da, azkenien zu jotera oitxute zauzenien, hartu eta botatie, asko kostete jakue. Beno, tantoa derrigor egin beharrekoa zuten. Venga, los dos, ven un poquito. 10 aurreratu dira. Erkiaga eta Ibarluzea. Azkenen gorretan. Markinarra gutxe egin du. Eta atzean egindakoa dute hau. Olaranek atzean egina azkenengo hau. 7 eta 10. Una más, ya, una más. Venga. Tanto aldea murrizten. Orain laburrago, Erki kendua. ¡Voy! No me jodas. Mira. Del Rioren hankasartzea. 11 eta 7 eta jokoa badoakie pixkanaka. Bai, hor, oso ondo jundatzetik aurrera ondo eskatu hotze, baina esker hormatik bera pentsa baino gehitua jauzi da, eta oso behien gelditxuako ezin izen dauz hartu, eta tapeni, 10 eta 5 horita gero pare bat tanto egin, zure pelotie lortu, eta Ibarluzean akatxe batzuk ikusitxe, pixkat jokuen sartzeko argi pixkat ikusi dabe, baina barrido akatxe bat, barrido aritzek zakie, emoten dago barrido peloti aldatzera doila, beste pelota barri bat eta barrido euren jokoan menpe egon bihar. Oso ondo jo. Beste pilota baten bila. Bueno, albistegietan eta ohiko saioetan esan dizuete, baina
ez dakienik balitz ere. Bueno, Euskal Telebistak gaur bertan, gaur arratsaldean bertan lortu du futbolean Errege Kopako bi finalerdiak eta finala emateko kontratua lotzea. Reala Mallorcan izango da bihar. Athletic Madrilen Metropolitanon etzi bi finalerdiak eta finala, eta agian berriz ere bi euskal talderen arteko auskalo, Euskal Telebistaz eta euskaraz ikusi ahal izango dituzu. Olaranen jokaldia ala moduzkoa izan da, baina defentsan bikain Del Rio, Erkiaga ere bai, eta piztu dituzte zaleak lehenaz gain. Erkiaga, barrura, eskura etorri zai Olarani, Txitxakaren bila doa, ez du pasatu Del Rio. Eta hutsa handia egin du Julene. Horrelakoak egiteko moduan lehendik ere, eta ez tantonek bestelako bukaera merezi zuen. Bai, oso aukera handizek egon die, defentsa honapu bai, eta azkenien pena bat ez, hemen Olaranek beran gaitasun erakutsi duzku ez da jokaldi oso ona egin, baina berak pelotako modalidadetanak menperatzu ditu, Xaren eta Joko Garbin eta Bibilitxeku da, eta hor ikusi dugu ez. Aritze zuztien harrapetan aleindu da, baina ez dute dejada honak urten da, gero ikusi dugu ez, tanto oso borrokatue, defentsa handizek, da azkenien Julenen faio hori pena bat. Pixok! Busca! Aire! Arriba! Bien! Ibar luzea. Lento! Venga, Jan! Otra! Erkion. Tuya! Olaranek atzera. Tu! Erkiaga sartu da. Eta kanpoa bukatu. Alegin galanta egin du Olaranek. Orduzu Pedro Mariko Ikoetxea lankidea ere. Armailetan hoi bezala. Eta horretan Olaran defentsa handiko pilotaria da, eta sen handikoa, eta hankazarina, eta baina horretan alde ikaragarria sumatzen ari gara. Bata sartzen denean, Erkiaga sartzen denean, sektuan sumatzen da. Bai, azkenien behin da berriz zatu egun, ez? Partidu bat irazteko tantuek egin bidie, maila honetan ez izu itxain aurkarisek amagoz utze itxera, ez? Eta Aritzek badauko hori, ez? Aritzek peloti sartzen da benin, zazpi zortzi behatzeko adruen, armaian behi gerri itxen, aber segotako dau. Dano gaz adi, ez? Del Rio, orain honetan eskumaz eta hormabikoa. Ez zuen urrun Erkiagak, baina ez da gara izeldu. El Rio egin duen hirugarren tantoa, piparetaz egindako lehenbizikoa. Zoragarria. Erki. Ibar luzea. No. Dentro, abajo. Eta kanpora. Ezker Ormaio eta barruan izan balitz. Erkiagak etzezakeen deus egin, baina kanpoan izan da. 14 eta lehen da biziko jokoa eskuan dute Bizkaitarrek. Hor, errepikapenien ikusi eta pelota hori asko urten da Ezker Ormatik, ez dakit koskaren bat edo ikutu da benze, inderri pari junda eta pelota hori esan kanpora juteko modutu. Txokora! Lehen bizikoa narrapatu du Erkiagak. Erasorako aukera, Txokora ez du engainatu. Eutsi eta atzeratu Olaranek. Ibar luzea. Bila doa Jan.
Azpi-azpitik atzera, pasatu du eta tanto. 9-4. Eta lehentxua komentetan ikusi unan adibidi hau, tanto hau izen da, Xabier. Olaran tantu eitzen amaitzu dau, baina 4 kuadruen hartu dau, eta ez dago berrematera jo, ez? Eta aritzek 10 kuadrotik berrematik egiten ikusi gu, eta Olaranen 4 kuadrotik ez da egiten orduan. Hori da pizkat bi aurrelari zen hartien dauen ezberdintasune, ez? Era handi baten esan da. Erkiaga zain zegoen, ongi sartu da, baina orain honetan errematean ez du asmatu. 10-4. Alere, hause Erkiagak galdu duen lehenbizikoa. Eginak 7 ditu. Aile! Venga, Jule! Eman dionez. Emon eta gainera baztertu. Haze gatza eman dion pilota horri. Gainera Eskerorman sartu. Zoragarria izan da eskuinka dau. Baiz, askotan esaten dugu, ez? Inderra eta abiadura eta ondo ez, baina Eskerormin sozetako da. Eskerorman pelotei botaten mozu ondo ibiliko za. Beste aukera bat Erkiagak ez du gainditu. Ondo Ibarluzea. Eta Olaranek ezin erreboteatu. 15-11. Lehen da biziko jokoa. Bizkaitarrentzat, honen bestez, eta eroso eta gustura diardu Erkiagak. Aritz, oraintxe bertan Xabier Euskitzek esan berri digu eroso aritu zarela, zeu ere kantxan horrela sentitu altzara? Ba ez, bago eta hobetzeko bastante gehiago. Lehenengo helburu beteta, pentso Jone komodo dabiela jokatzen, peloti pentso ondo gabizela sartetan, zein komeni jakun, baina gehiago sartu biot. Gehiago sartu, hori aldatzarekin nahiko Aritz? Gehiago sartu. Sartu jokuan, hau da gure jokue oin Jonek dominau, da gero, baina aukera dugote zenin kostabek atzera eta errematie bizkatu betu miot. Zorte hon Aritz. Eskerrik asko. Ez dago gustura egindakoarekin gehiago asmatu behar duela dio. 7 egindako baditu. Jada, Olaranek 5, baina Olaranek aurrean egindakorik ez du. Hemen duzue, azken tanto horren bukaeraren errepika, eta hemen orain arteko datuak. Erkiagak 7 egin eta bakarra galdu, eta alere ez dago konten lortutakoan. Ez da gutxi eskatzen. Olaranek eginak 5, galduak 2, berak erabakitako tantoetan, 71 aldeko, 29 kontrako. Ibarluzea Frango Planpollita egiten ari da, oso seguru diardu, 2 egindako ditu, bat txula dotorea, galdutako bakarra gainera. Eta Del Riok denetik gehiago, egin beste galdu, 4 egin ditu, eta beste 4 galdu. Eta datorren asteko partida zein izango den gora hasiko dizuet. Datorren astelenean ere hementxe izango gara. Datorren astean badakigu bikoteetako bat zein izango den. Lehen finalerdia irabazterik izan ez zuena eskuekin ukitu zuten finala, baina ies egin zien. Azkenean Johan eta López izango ditugu alde batetik, eta bestetik ez dakigu. Gaurko galtzaileek egingo diete aurre 3. eta 4. postuetako lehia horretan. 2 minutos. Are ahora, Beno, orain bai, gauzak aldatzen hasi beharra daukate. Olaranek eta Del Riok, eta uste dut Olaran ez dagoela bat ere gustura.
orain arte egindakoarekin, aserre xamar bere burua zerrematean saiatu ere, ez da askotan saiatu denetan, ez du ia bat ere asmatu. Eske, ni pestot, hau momentuen egoera neko zaien dauzela, ni pentsetot bikote urdinek plan bat daukela, eta plan hori hau momentuen ez da hori berurtetan. Erkiaga jokoz kanpo lagetki lortzen da benetan be, Ibarluzea ondo erantzuten dabil, eta Ibarluzeak ondo erantzuten dabe momentuen, argumento Ibari gelditzen die. Julenek goitzik bera, tanto bat, biparet bat egin da, hau ez da hau, baina aritz jokuen sartzi lortuko leuke eta itxako komeni, albotik paseti lortzen badau, Ibarluzea ondo erantzuten dabil, eta tantoik ez tozu lortzen. Eta bestalde Olaranek asko kosteteako perez, tantu egeitxie, eta gaur, bikotien, Julen da, pelotakada gehiago botatzen da bina, Julen da ginteruten da bina, eta ez dauko horren beste aukera bez, orduan. Ez dauki B planik, ez dauki euren joku horti doi, eta Ibarluzeak erantzutzen dabe momentuen oso gatsa da eurek tantu egin eta partidu irabaztia. Baina lanerako daude. Jarrai dezagun, dio Olaranek. Orain arte 164 pilotaka da. 35 minutura doa partida. Eta hemen duzue Markinak Semeiko atzelari gaztea. Oso pentsakor Ibarluzea. Lan erra egiten ari da. Oso seguru, bere lekuan. Eta egiten ari dena aski. Erkiagaren Navarroa. Sakea, Erkiagak berak aterako du. Olaran sartu da, atzera. Punpagoran errebesez Erki, Ibarluzea. Eta hori da beste adibidat, ez? Sake restora sartu eta hor tantu bilatzen espadau aurrien, oso gatzen goakue, Ibarluzeak erantzuten dabe momentuen partidua bila bastia. Sartu! Del Rio. Erki, Ibarluzea. Aire! Vale. No, mucho odio. Aire. Eskuinez. Ederki eitxidu. Zoragarri. Vamos, Egoeraren ikuspegi oso ederra zuen. Bai, kokalekuz be oso ondo, Olaran Zabalien preso. Aritze gainera pasau esan dut eta horrek Julen igual duda pizkate generau izango zen, eta gero Aritzek berak botatzen den moduen, ez? Inderlarregi barik, ezker horman hiltzen, eta Julenek ezin ez behin. Zoragarria benetan. 3 egindako ditu Ibarluzeak galdutako bakarrarekin. Erkiaga. Aire! Bixok! Aire! Kaian! Oizinu! Ja! Ez ukitu Olaranek. Libre, Julen, libre. Venga. Del Rio. Aire! Venga! Libre, Julen! Pilota zaila sartu du eta eraman olabait. Erkiaga. Zoragarria. Zer nolako erremate aurretik asko behartu dute Del Rio. Eta gero Olaran Zabalera ekarri eta txokoan txaparen gainean abiadura handiarekin egindako errematea. Begira. Batez be, umiek eta ikesteko, zelako ondo topo daben leku hori. Lehenengo Julen atzera behartu, oso atzera behartu, eta gero berak aurrien egoki hartu da benien, Olaranek bi aukera daukez, eta hor lehenengo zaindu bizune Zabala da, bakizu txokuen zulo handizela da bela, eta Aritzek
egin behar izan dagoen gauza bakarra da, dejada motza bota beharrien, Bixent artera botateko mogoko pelotaka bota, Olarani denporarik ez emoteko heltzeko. Da hori zoragarrin eitzen dago harik. ¡Voy! Bien. ¡Aire! ¡Tiro! Ondo Artiaga. ¡Aire! ¡Bixok! Ahí va. Ibar luzea. ¡Aire! ¡Venga! ¡Aire! Julenen eskuinkadak zalantzak eragin dizkie. Venga, Jan, vamos. Ahora con la nuestra, va. Saski muturra zuzitu bai, baina besterik egiterik ez du izan. 200 pilotakaren langa gainditu dute, 206 daramatzate zehazki, 29 minutu pasatxo. Joko hau nahita ez irabazi beharrekoa dute Olaranek. Eta Del Riok. Datorren astelenean jokatu beharrik ez izateko. Datorren astelenean jokatu beharrak badakizu zer esan nahi duen. 3. eta 4. postuen lehian arituko direla. Hori saiesten duenak berriz. Final handian izango du. Hurrengo hitzordua. Sartu. Diosa, frantziarrak. Dime. Sale, Jan, sale. Pues si no, voy. Artiaga. Libre, Julen, sartu. Voy. Lento. Tuya libre. No, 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 no. A llevar. Julenek ezin izan du. Eta Olareni txapara joan zaio. Sarradi esan dio. Baina Julenek ezinezko izan du. Eta Olaranek eramaterik ez. 3 eta 1. Olaranek ikusi dau pelota hori ezala asko urtengo, baina Julenek ez dau lekurik eukita, gero nahitxe Olaran hor nahiko abile izen eta korputze lurrera bota eta pelotie ekarteko alegin egin. Ez da nahiko izen txapara joako eta barrio arrozak euren pelotiaz jokatzeko aukeria. Eta Nemurua Mendiarazek finalistak ditu ondoan. Lehenbiziko finalistak Goiko eta Leke. Gabon, bikote. Gabon. Errekuperatu altzarete, pasaden asteko partidatik. Ba, hori segituan. Segituan unai, zeuk ere segituan errekuperatu altzen nuen? Bueno, hor egun batzutan egon zien besoka agujetak eta gorputza purak antzeta, baina, bueno, rekupere gara bai. Gaur lasaixiago ikusten zaituztet, orain arte ikusitakoarekin Iñaki, zere itxura hartzen diozu zerankera? Bueno, bai Aritz eta Ibar luzea bilak oso konpiauta ikusten ditut. Gauza asko egin gabe beste gaidiak atz asko egiten, da nik uste partidua nahiko bideratuta daukatela momentuz. Unaizuk nor nahi zenuke final handian aurkari? Bai, izan berdizte, Guke bakite gure jokoen bigula, gure joko hitzen bagun baukera asko egiko uste txapela irazteko, así que datorna aurrera. Iñaki, lagun handia duzu Erkiaga eta hasi aurretik esan digu lagun handiak zaretela, baina aurkari izan nahiko lukela zure azken partidan. Bueno, politxa izango zen, ez? Bera aurkare jokatzia, beste urte eta gero bera aurka jokatuta, finalean bukatzia. Eleganti izango zen, eta nik irabazita, asko zero beto. Eskerrik asko, bikote. Eskerrik asko. Idoia idatzia du Goiko. Bai, eta ja, 5 eta 4 irabazten badau semifinalien lez, ja, ondi joko beto, ez? Eta gero, interpretazioa nolakoa den, baina gidoia idatzia du erak. ¡Aire! Ondo, Olaran, atzera Erkiagak. Del Rio. Bien tartera, Zoraga. Erraz, pasatzen da erasora, erraz ikusten duzuloa. No sé dónde va. Saietxetik sartu da, Olaranek nora abiatu behar dut. Bai, gainera hor, botada ben momentuen ikusi da angulora doela pelota hori, ez? Aritzeko hori oso ondo itxen dago. Angulora botatu zunien, aurrelarizek zalantza asko itxen dauz,
esker horma pixkat ikutzen badu, ja zabalera komiso. Ba, Olaranen zalantza erki ikusi dugu. Hortxe. Karo, eta segundu horrek emotote tanto itxeko geri. Atzelari xentzi oso gatsa da, ze fronto honetan dimentzioek oso handixek die. Eta nahitxe sortzi behatzeko adurre june erremate hori, ez totzen moten denborai. Eta aurrelari xe horrela getzen da joko eskampo, ez zalantza horretan. ¿Va a cambiar? Sí. A mí está bien. Pensaba que salía más, ¿eh? Sí, a mí está bien, Intentamos, con Nueva, venga, Juve, ¿eh? Queremos, venga. Bueno, gero ze pilota atera pentsatzen ari dira. Horretarako, sakea berreskuratu beharra dago. La otra 108. 108. Nueva. Venga. 108 gramuko Venga, Jan. iskia duen pilota. Aire. Nola ala baina atera du eta kendu. Aire. Venga. Voy. Kopau. Aizune. Erkiaga. Eskuinez, atzera. Aire. Ondo Del Rio, goi kolosan jo, amarrera. Erkiaga, Igarluzea, eskumaz. Pikain jo. Oso eutxi. Eskuinka da bizia. Venga. Busca aire. Sino. Hemenagok bestela esan dio eta hortxe zegoen, bai, punpagoran, sartu eta estindu. Busca. Aire, Jan, aire. Olaranek atzera. Busca. Tu. Aire, bai. Erki oinetara. Zeinen doktore sartu duen Ibarluzea. Aire, aire. Venga, hor. Erkiaga. Solo. Sartu Olaranek eta jaso. Del Rio pauso bat aurrerago behar zuen. Bai, hori da, ez hor, Ibarluzeako zondo sartu pixen artien, esker hormatik etoren gainera hor eskumaz Juleneko fitxantza asko dauke, baina esker hormatik etoren peloti ezuk eskumaz hartzeko fizika kontu edie, pizkat gatxau eda ondinok, ez, azkenien pizkat kontrara itxotu, eta hor ezin izen dugu pelota hori sartu. Venga. Sabaitik hartutako irudiak. Erkiagaren sakea, ederra. Tanto hau egin beharra daukate Olaranek eta Del Rio. Busca. Aire, Jan. Ezin. Dentro. Barrura errebotea. Busca. Jan. Arriba. Libre. Dale. Paru. Aire. Venga. Ormabikoa. Ez daba oso txukuna izan. Sarea urruti geratu zaio, baina orain honetan Erkiagaren utz handia. Bai, hor, albotik, pizkate txapainen moztuko baleulez botatako biparet horretan, pelotik eskapadi hartzen badu, bai txistule zabaltzen da, baina bezelan barrure itxeko tendentzia hori dauke pelota horrek, ez, efektu aldetik. Eta haritz, hain heldu da erretz, gorputzera sartu dagoela eta horregaitxik ezin izen dugu pelota hori gelditzu. Beira. Hor, ez, ikusten da hor, gorputzetik oso gertu gatuako, eta horregaitxik ezin izen dugu pelota hori gatu. Venga, los dos. Voy. Atento. Ibarluzea. Moztu Olaranek. Ondo Erkiaga. No, perdón. Ja. Eta zeutxa. Gasteiztarrak. No pasa. Próxima, Joan. Horrek prisan kontu edie, Xabier. Batez beste
6 pilota galdu ditu orain arteko partidetan, gaur jada baditu 6. Besterik galtzen ez badu, seinale txarra ez da izango. Batez bestekoari uste baldin badio. Ez, eta premina hori dauke, ez? Tantu eitxik ostete jakuenaz eta gainera eurek galdutekuek emote motziez aritzi, set honetan bertan galtzeko aukera asko. Perdón, Jan, perdón. Perdóname. Arkanena eskatu dio, Olarrari. Sakeak 6, erreferak 3. Aire! Bisok! Bai! Tino! Toko Arit! Aire! Aire! Sartu beharrekoa zuen, moztu, eta bikain. Venga, venga, vamos pasa. Biak joan dira pilota horren bila. Vamos con este, Julen. Vamos, peleamos. Venga. Hostia! A ver. Baina, ezin izan dute. Bai, eta Julen partidotik urtetan azitxete dauen ikuste jako, ez? Estabil gustora, ez da ulortzen minik eitxie, azkenien eskumati batentzat oso gatsa da. Bikote aurkarize ondo ipintzen bada, beran pelotaka dara, eta kasu hau gaur izeten badabil bintzet, ez? Azkenien, zuk goitzi beran minik eitxi lortzen ezkozu, aritzi eitxi oso gatsa da. Eta albotik botata, atzelarize seguru bada, oso gatsa da tantu eitxi eta normala da. Pertskat partidotik urtetan azitxe gotia. Erra. Jaso Ibarluzea. Olaran. Pasau, esan dio, lortu du. Aritzen aukera, Pumpagoran sartu Ormabikoa. Olaran heldu eginda beste Ormabiko bat, eta hau bai. Hau sarean sartu du ederki eta ospatu ere alaxe. Bueno, orain honetan gehiago minturatu da. Errematera gehiago arriskatu du. Bai, eta batez tantu topau, ez? Tantuan bile jun eta tantu itxen alegin du. Hori da pizkat eurek enbidaben hau, ze bestenan partidue badu. Topau! Garaiz abiatu da. Eta alaxe abiatu behar zegoen. Barrunanzko keinua egin eta zabalera abiatu da zuzenean. Erki kendua. Atención, aire, venga! Beste Ormabiko bat. Zoragarria benetan. Zoragarria benetan. Eta, bueno, hemetik aurrera beste Olaran bat ikusiko ote dugu ba. Ikusi biko geunke, ez? Berak holan jogatu bidau, berak partiduan bide egon bidau, eta aurkari xeonan anazten da nien, arriskutsu bilakatzen da, eta bikota arrozagorik gelditzeko gaitxasuni dauken. Bien, mucho. Olaran orain ere lasterka zetorren. Sakea ateratzera, eta zelariak esan behar izan dio, ago. Saskia askatu adiketa. Sake luzegia. Baina Aritzek lehenbiziko aukeran odolkiak ordainetan. Lehenbiziko sakea luzegia atera du bigarrenean. Ezin kendu eta bigarren jokoko atxeden aldian lehenbiziko joan bezala 8 eta 5 aurretik. Bai, eta momentu ona, ez, urdinen boladi gatu, 3 tantoko aldia zai atxeden aldire, pizkat gorputzek baretu, urdinei pizkat dudak sartu buruen, eta momentu oso ona aritzetako tanto gein eta bigarrez eta umenpien eukitzen jarraitzeko. Lehen da biziko jokoan Ibarluzearen txularekin joan dira. Atxeden aldira, orain
Erkiagaren piparetaren ondoren. Pardon, Eta oso ongi bideratua dute finalerdia. Izar nagusien arteko finala ikusiko ote dugu ba. Goiko eta Erkiaga eta Goiko. Elkar hainbeste maite duten eta elkar hainbeste miresten dutenak. Entzion. Bai, azkenien zupentzago honek euren kiroli bilbide luze eta oparu Miamin alkarra zein da bela, bertan aurkari zuzenak izen die, baina bueno, azkenien horrek asko batzen dago, ez? Urte asko Miamin alkarrekin bizitzen, amendik urrun, eta oso lagunek die, eta segurura pixen nahi da bela elkarrek kontragon final horretan. Ane? Joseba Criswell, Euskal Amerikarra daukago aldabenean. Joseba, Gabón. Gabón. ¿Qué hace un americano aquí en Guernica? Pues aquí disfrutando del highlight, intentando disfrutar del ambiente y... Joseba, ¿cómo te has aficionado a este deporte? Pues ahí en Boise hay muchos aficionados del escupilota y pues es muy guay estar aquí viendo el highlight. ¿No es la primera vez que vienes a ver el Winter Series? No, la segunda y impresionante siempre. ¿Hoy con quién vas? Pues con Erkiaga, que es disfaster y pues hay que ir con él. Eskerrik asko Joseba gurekin izatearre. Eskerrik asko, goran eitxitu. Goran eitxitu. Beno ba, sustraien deiari erantzunez. Hemen da. Aida Joarra eta hor duzue. Orain arteko emaitza, lehendabiziko jokoa. Arrosek irabazia eta bigarrena ederki bideratua. Atorren ostiralean erremontea izango duzu eta hemen DJ-a bakarrik, zuzendari ere badaukagu. Atorren ostiralean, esan bezala, erremonteaz gozatu ahal izango duzue. Buruz buruko masterraz. Larun batean eta igandean. Eskupilotaz, ezkerparetako binakako txapelketez. Eta baita inaute aste artez ere. Tolosatik. Venga, Jan. Vamos. Ongi kendua. Aile! Libre dentro! Ormabikoa, ez da sarean sartu. Gero defentsan ongi Gasteiztarra. Asko behartu dute ba, Libar luzea baina eutsi honek ere. Pumpa goran Julen. Erki. Ikain Libar luzea. Buska! Eraman, Olaranek, Aritz, dena berea du. Txitxakaren bila ez du behar bezala neurtu, gehiegi eman dio. Eta hor Olaranek, alegin galanta egin du azela asterkaldiak egin dituen. Txitxakik ez du lortu, baina aurkarien arteko distantziak ikaragarriak ziren pilotaleku honetan are handiagoak izaten dira gainera. Bai, eta aurreko pelotak da gainera, Aritzek han lau kuadroen hartu da benin, Olaran isen lau bost kuadroen arte korrik junde gonda, lehenko, hemen ikusiko gu. Zuzen junda aurrera arte, eta hor Aritzek atzera bota da benien, barreido atzera bota. Erriz ere atzera. 10 kuadroen arte, lurrera bota, eta pelota hori barrido, buena erutera lehidu, kriston esportu egin dago. Bueno, lesio larritik itzuli berri oraindik. Bai, ikusten da, hankie bintzet ondo daukela. Beno, orain honetan bai, sakerrestoan errematera jo du eta doktore asko egin ere bai. Txapa gainean. Saietxetik, txokora. Bizi. 6 eta 9. Eta aurreko lasterkaldiak ez dio asko eragin, berriz ere lasterka etorri da sakea ateratzera. Bai, honek partidua irritmu sartzeko bihurrik ez dugu ikutzen, bera fizikoki dana baino gehiago sentitzen da, eta hori erritmo hori sartzen alegin du itzen da, bintzat. Venga, arriba!
Voy. Aire, Aritz. Mucho. Aire, aire. Julen. Aurrean botea ginarazi. Jan, atento. Atzelaria hor dago. Aire, aire. Eta oso seguru jokatzen ari da Ibarluzea. Galduak bi baino ez. Venga. Barra, Aritz. Aire. Erki Olaran zaila zuen. Eta nolako marra. Aire, Jan. Ateratzen duten pilotariek. Merituko jokaldiren bat egiten duten bakoitzean. 7 eta 9 berriz ere lasterka Olaran. Olaran eprisie dauke 15. tantora heltzeko. Ikustekoa da. Bueno, askoz gehiago errematatzen ari da Olaran. Orain, pipareta eginak baditu 4. Boztuta egindako bat, errestoan egindako 2, atzean egindako 3, 10 orotara. Bai, doizea pizkat bida ben eurek ez. Azkenin, Ibarluzea ez da bien espaietan, eurek tanto ikitzen ez badabe, izinezko da partio irabazti eta ikusi dabe hori, oin momentu horretan dauz eta nora arte heltzen dien. Tento. Aire. No, si no. Vale. Ezin. Ahí va. Enorme. Aire. Erkiaga. El Rio, 11tik eskuinez. Aire. Eta eragin dienez, 8 eta 9. Bai, eta hor, galdutzeko tzat aritzei kontakutze, baina hor Ibarluzean fallo izen da, berak atzetik aurrera hor eskatu imitzen pelotuari, berak askoz be komodu eukikoan sartzeko, eta gero botateko be askoz hobeto atzetik aurrera doienak beti bentaja hori daukelako. Venga, Aritz, va. Jokoa berdintzeko aukera. Venga, tomao. Los dos. Ongi kendu dio. Tento, Jan. Aire. Voy. Del Rio. Berriz ere gaza hundi eman dio, eutxi Ibarluzeak. Olaran. Pumpa goran, oso ongi errabesez. Libre, libre. Voy, Aritz. Voy. Jan. Libre, libre. Venga, Igor. Ya, mierda. Del Rio. Eta gora joan zaio. Ados jaun Andreo Gados. Arrapatu dituzte. Lehen da biziko jokoan hasiera oso orekatua izan da, Banabina 3, 4 eta 5 joan dira gero. 10 eta 5 aurreratu eta handik aurrera kontrolpean izan dute. Bigarren hau bestelakoa izaten ari da. 2 eta 1, 5 eta 2, 7 eta 3, 9 eta 5. Baina azken lautantoak jarraian egin eta harrapatu dituzte. Erki kendua. Sale si no. Mucho. Ikaimenetan eta jendearen marmarra. Si no. Pumpa goran ongi, Olaran zabalera, ez du engainatu, eta orain lanak, atzera Erkiagak. Kanpora. Eta kanpora aldegin dio Erkiagari, bere burua saldu du hemen Janek. Eta ez dago jakiterik arriskatzeak ze ondorio ekarriko dituen, baina argi dago orain beste Olaran bat ikusten ari gara, eta Erkiagak ere askoz erneago egon behar dauka, jakina. Bai, eta azkenengo bi tantuetan berak galdutako pelota bizen die, aurkarixe partidua erritmu ezartzen dabil, publikue gora etortzen dabil, eta bueno, hemen 3. zeta inok ez dut
ezetzik esango, eta bueno, momentu honetan nahiko bajo ikustuta Aritze, Ibarluzea momentuz bintzet ondo erantzuten. Bai. Urdinen arreo joni. Ezin zaio, deus leporatu. Dentro libre. Jon. ¡Sale, sale! ¡Aire, Julen! ¡Barri! ¡Tata, Sartu! Erkiaga. ¡Sino! ¡Mucho! Del Río Bikain. ¡Sale! Venga. Errebotea Ispastarrak. Oso. Ezker horma jo duenean. Egan egin du eta gainetik pasatu zaio Olarani. Amarna! Pentsetot, barrure jun bazan bet, Del Río. Una de antes. Biar eta etzi, futbolean Venga, ya, busca aire. Errege kopako bi finalerdiak zuzenean ikusi ahal izango dituzuela. Biharkoak, bueltako biak, eta finala handia. Bihar Mallorcan bederatzietan hasita Mallorcaren eta Realaren arteko. Aire! Olaranek atzera. Eta Xavier pelota honi pentsetot dala, Aritzek partidu hasieran ataben lehengo ura. Motelura. Axe pentsetot dala ze, Julenek zan daue 1-6, pixkat erabilitze dauena, ni pentsetot da pelota hori dala. Perfecto. Bueno, batantoa Los dos, va. urdinentzat izan da. Ahora, con la nuestra, venga. Beraien pilota berriz ere kantxara. Eta une erabakigarrian sartua da bigarren joko hau, eta bigarren jokoaren bukaerarekin partida bera. Bai, eta oindala minutxe batzuk espero ez gendun emozioa tensioiaz. Alaxe da, bai. Lento, Jan. Aire. Venga, suelto. Indartsu del Río, errebote luzea. Julen, zortzitik eskuinez. Astindu. Errebotean. Tantoa Erkiagak berak. Astindu bai, baina errebotea luze joan da, pilota biziarekin. Bai, eta gero. Eta Erkiagarentzat. Aritzek oso ondo itzen dugu, eta horregaitzik pelota bardine atarako dabe. Aritzek oso ondo aprobetxetzen dugu pelotik berak dakarren inder hori, eta berak lagundu itxotek herri golpe horrekin, pelotia bote handixe eraitzen, eta Julen igainetik bastan, eta ni pestot Aritzek hori interpretatu da bela, desan du, pelota bardinaz aprobauko gu, aber, zaiz. Julenek eskumia salboti botat ditxun pelota horretan, atzeko orman entzen bada, pelota horrek asko urtetzen dabe. Eta bera jokuen geisha sartu lehike. Beno, pilota berberaz. Beltzen pilota zalegia. Barrura indarrean. Ormabikoa, ez du zabaleratu, moztu Erkiagak, ongi Olaran. Aritz.
Ongi, baita Erkiaga ere. Hemenagok bestela esan dio, baina ez zegoen hor. Egon behar zuen lekuan behintzat, pilota horrek. Atzeko hor Maio. Eta Olarenek espero baino askoz ere gehiago irten eta pasatu egin du. Bai, eta pelota honekin tanto honetan ikusegu, ez? Aritz jokuen sartzen da, Julenek eskumiaz gotxiera botatzen bau. Aritzei jokatu bihotze eta paseten bada. Aritzek errebotera pelota hori izkatu ingo daubia, berak errebotetik mina itxeko, eta nik ez dut behin baino izatean komentautela. Bai udan, bai Aritz askotan pelota motela jokatzen ikusten gabizela, ez dutela larregi ulertzen, ze pelota bizizaz berak itxen daun geixen. Bai aurrien jokuen sartzen bada, erazora jotzen dabelako, zein errebotetik inopaino mingeixa itxen dabelako. Ulertu nahike, gaur pelota motelaz aztie eta taktiki hortik erutie, baina pentsetot oso begionez ikusi dabela gaur momentu honetan, pelota bizitza igual interes geixa daukela berantzako. Ez zuen urrutik goiko txapa, baina barruan izan da eraman Erkiaga, Golaranen aukera, moztu oso arro eta eskura eman dio. Izan du aukera. Erkiaga. Ormabikoa kanpora, arroxa marjoa izan da. Amabina jaun Andreo. Ba, igual, nekian kontu epe bai, ez? Oina, intensidade handitzen dabiz jokatzen, pelotak asko dabil botatzen Aritz azkenengo tantutan, eta hor aukeri ikusi dau, hor artista bada, berak hori tanto inalban nahiko eretz, gitxiaitxik joago kanpora, eta pizkat beteta modu nik uste, tantuen bera pisu asko hartzen oin, eta egur horregaitxik joago pizkat kanpora. Naiz eta doi berak izan pilotak adarik gutxien. Ezin izan du pasatu. Eta Olaranek bikain. Bai, hor. Baina azkenean Del Riok berak amore eman beharra. 13 eta 12. Guztira galduak. Batez bestekotik gainetik jada Del Rio. 6 batez beste, gaur 7garrena du. Baina denboratxo pasau da azkena galdu da bena. Bai, denbora asko, bai. Orduan aipatu gainera, batez besteko euri eusten badio, eta bueno, ez da bilurrutik. Ez du asko lorrinduko batez besteko hori. Erkiaga. Pixok! Torri pizkat! Oi! Lento! Kanpora igual? Kanpora. Ibar luzeak galdu duen 3. pilota da. Ahora, Venga, todo lo trabajado ahora, va. Maite Ortiz Ezker Maio eta kanpora. Aurrera, Maite. Maite Gabon. Gabon. Zer modu zaude? Bueno, bastante ondo gaur. Hemen partida ikusten gustora. Gasteiztarra animatzen? Bueno, Laurak bai, baina bueno, Gasteiztarra izan da, bai, baina Erkiaga maila oso handia dauka eta Olaranek bai, así que a ver zelako partida ateratzen den. Maite, beti emozioa nahi izaten dugu eta gaur ere alaxe daukagu. Ezin gara kexatu. Beti emozioa nahi izaten dugula eta gaur ere alaxe daukagula. Bai, ikusten ari da, izugarrizko partida izaten ari dela, beraz, emozioa beti dago fronto honetan. 14 eta 13, zure ustez gork irabaziko du gaur? Bueno, nahi dut 14 ipintzea partidua eta bastante parekatua egotea, abertza batatzen dan. Eskerrik asko, Maite. Eskerrik asko. Ea zer gertatzen denea. Erkiagaren azken sakea izango ote da. Atzera Olaranek. Txino! Pumpagoran Del Rio. Eman dio Erki Barluzea. Zaila zen hori kontrolatzea. Olaranek ezin. Eta Del Rio ere. Zamairuna joan dira. Olaranek pilota bat galdu du eta azkenean
Del Rioren eskuinka da indartsu bati oso ongi eutsi dio Ibarluzeak, eta nik uste oso nota onarekin gainditu du da Markina Semindarrak gaurko azterketa. Bai, dudabarik, ni pestot Ibarluzeak danok espero gune, baina partida hobie jokatu da bela, ni pestot gaur bai irakutzi da bela benetan zein dan bera mai, eta azken tanto honetan bai, pelota oso gatsa sartu da hor, abiadura handixaz etorri da pelota hori, gainera eskumiaz hor askotan puntatik sartu zunien, urtetako joeri eukialdau pelota horrek, oso ondo gatu dau, eta gero, ez dau pelota kada bikain bat bota, baina bueno, kantxar dire bota dau, zalantza hori sortu dau, Olaran eta Del Rion artien, eta azkenengo tantuen, eta hola ospatu dau berape. Alaxe ospatu du, bai. Zer nolako poza. Ibarluzearentzat, Erkiagak Loria zer den badaki. Sekulako garaipen zerrenda du. Baina Ibarluzearentzat, hau berria da. Guztiz berria. Eta neguko lehiak eta berri eta aldi berean entzutetsu honen finalean sartu da lehen biziko partaidetzen. Hemen doaz, jende artetik igarota, igo gailurantz, eta ez dakit, Aritza zer esango ote digun, lehen da biziko jokoan etzegoen oso gustura egindakoaz, bigarrenean erren gehiago egin du. Ba, nik esango neuke lehenengo zeto bie jokatu da bela perak. Neuri ala iruditu zai. Bigarrena baino, lehenengoen ez da gustora datu. A ber, oinzat naben, ez? Bintzet pozik egoteko motibu ebaukez, finalien sartute dauelako, seguru azkenengo partidutako tonikan nahiko prudente ongo dala, eta esango dela lanazpen biko dala, finalien bikote gogorra daukiela eta olakuek, baina ni bestot ez da bela partido pape betxarra jatu, gaur beha magos tanto itxu eta bizetetan, bestetan iru zet behukitxu eta hori da, bai. Bestot beran bataz bestekutan horribili dala. Bizetetan 15 egin ditu, batez bestekotik behera geratu da, 18koa du eta batez bestekoa, ala eta guztiz, bizetetan 15, ez dira bat ere datu txarrak berez, lehen jokoan 7, bigarnean 8, txapeldun handien ezaugarrietako bat izaten da, norbere buruari asko eskatzea, eta hori ez da txarra alde batetik, baina, ikusiko dugu zenolako irakurketa egiten duen, eta hortxe egituzu Erkiaga aita semeak. Aritz eta Markel. Eta Ibarluzea ere hemen da. Ea zer dioten. Ez da nahi gitxia jolasterik finalena. Ez da nahi gitxia jolasterik finalena. Hobeto jokatu daiko, ez? Hostia, gaur baino hobeto? Zora piko da. Zu? Hostia. Gaur baino hobeto kostauko bako. Jarraitzaien eupadak eta oiuak entzunez. Doaz, elkarrizketa setera, eta, Aritz berak egindako lanarekin zenbateraino gustura geratu den laster esango digu, atzelariarenarekin kexarik ez du. Ez, hor argi izan dugu, ez, finalien ez tonda ikitxea jokatzik, ez. Horren beste jokatzen mozu, zurie ondo beteta eukiko zu, eta nik neuri emon aldoten. Ibarluzeak esan dio, hobeto jokatu beharko da finalean, eta gehiago, ez da erraza, ala? Kostakoako. Hane. Hemen ditut aldamenean eta oraintxe galdetuko diet. Aritz, kritiko ikusi zaitugu batez ere igo gaioan. Bai, izan, ez da pape ondo jokatu. Aurre jone jokatu dukuzten partida zue, bera bakarrik irabazi dau, da, finaleako biazte dukuz, da hobetu inbikoa. Bi setera bat ezberdin ikusi ditugu. Bai, set eta erdi, ez da, bigarren set eta erdi arte behondo ibiligara, gero bajo iukiot. Partidu guzti nahi ona zer oso, egun txarra, baina, salbau dugu. Jon, bagenekien ahala bazenuela, zain geunden, heldu da eguna ez da? Bai, heldu da, momentu honien gaina. Azkenengo partidua zenitzen gatu gustora, gaur bai bilina gustora. Idea, etorri nazen idei erugote frontoien, hori esker hor mitopau, batez behiulen da olaran bixe perrebeza sartzie, ondo urteztie pelota gitxi galdu, gitxi arrez gau, da ondo urteztea hor. Konfiantzaz gainezka ikusi zaitugu.
Bai, hori da, hasieran gustora hasina, neun nahi naba lekure peloti botaten, da horregaz be, konfiantzia atuot, eta, bueno, gerua eta goraua, azkenin hobeto. Jon, lehenengo Winter Seriesa eta finalean zaude. Bai, zeinek esango banez, lehenengo ze jokatu olako txapelketa handi bat, eta finalera heltzie, bueno, gauza handixe da, hoi bakarrik azkenengo pausu faltako. Aritz, azken pausoa falta da Goiko eta Leke izango dituzue aurkari finalean. Bai, bi aste dugu preparetako. Ensai hauen bihu, jakin ze-takitika erabili, nipetot hemen partidun horretxe salbau gaitxule, takitika ona erabili dugule, peloti aukeratzen asartau, aldaketa batzuk egin, eta finalin behar hoxi izango da, eurek ez eroso, eta geu eroso jokatzeko pelotak topetia. Bikote, uste dut ikusteko moduan izango garela tantorik onena zein izan den, eta zuekin elkarrekin komentatzea nahiko nuke. Ea lankideok ikusterik daukagun. Bederatzi eta bostekoa da lehen setean uste dut, Aritz? Hor ja jakin dugu, nondik nora jongo da partidu, ez da? Hasieran ez dugu jakin ze pelota erabili, pare bat aldaketa indotez, eta hor ja pentsu, ja hasi gai marketan, erdi barritxe izan da, baina bebai egin da sortzi bizitzea ataratik izan dugu, eta egun horretxik hartu dugu edo zizoitzen. Jokaldi ezberdina izan da ez da, Jon? Jokaldi ezberdina izan dela. Bai, aritzeko ondo bota du kostaguaz, bote handixe mon eta Julen gainetik pasetako, pelota bizitza aprobetxaute eta ondo topa dut kantzuen. Bikote, beho ondo izuela eta orain finala presta ezazuen mimoz. Datorren igandera arte. Eskerrik asko. Zorionak. Eskerrik asko. Gustura, Ibar Luzea, oso gustura, nola ez, Erkiaga garaipenarekin bai, bere buruarekin ez, Nio? Hau posik egoten ez da erta, Bueno, urrengoa irabazten baldin badu konten izanen da. Finala erabakita geratu da, errepasa ditzagun estatistikak, Erkiaga batez bestekoetatik. Behera geratu da, 15 egindako izan ditu gaur horietatik 6 izan dira. Moztuta eginak, 4 atzean, eta 2 paretaz, sake arrestoan eginak ere beste bipareta bai. Olaranek 11 egin eta 3 galdu. Biparetaz 4 egin ditu, berandu hasi da arreskatzen, baina atzean beste 4. Arrestoan egindako 2 tanto. Ibar Luzea, eginak 5, galduak 3 besterik ez. Ia 400 pilotaka dara heldu da partida, 300 eta 96, utxeginak 3 besterik ez. Dejadaz egindako bat ere izan du. Del Rio. Eginak 4. Berak erabakitako 11 tantoetatik 126 eginak. Biparetaz egindako bakarra izan du. Eta galdutakoetan ez bestekotik pixkatxo bat gora geratu da. 6 zituen aurrekoetan galduak, 7 gaur. Eta finala, igande eguerdian izango da, otsailaren 18an aurretik, datorren astelenean, 3. eta 4. postuak erabakiko dituen partida jokatuko dute, lehengo asteleneko galtzaiek, Johanek eta Lopezek, eta gaurkoek Olaranek eta Del Riok. Honen beste ezagurtuko zaituztegu pilotazaleok, datorren ostiralean gogoratu, erremontean Mastersaz gozatu ahal izango duzue, larun batez igandez eta inaute aste artez, Tolosatik, ezkerparetako eskuz binakako txapelketaz. Eskerrik asko, pasa gabon! Gabon pasa!